Ihesian badoa denbora, haizeagoa dator. Eta gertuko gaztiek ere, badoa zigaka, haizearen bulkadak lagundurik, zirimola nazka. Ihesian badoa denbora, ihesian egaztiak, txoriak. Ihesian badoaz lagunak, ihesian bizitza. Pello laguna, uste baino lehenago utzi gintuzun. Zelatuneko egian, egaztiak agurtzen zenitueneko egun batean, mezua oso zenuen eta beste nonbaitera alde egin duzu, zure naturarekiko pasioa eta zure eskuzabaltasunaren doaina partekatzera. Naturarekiko zure maitasuna itzela zen, eta zure ardura berarekiko ekintza guztietan islatzen zenuen. Horregatik usten zenuen astorea edo belatza zure usuak tarteka harrapatzea, eta ez zenizkion inoiz naturari egoak ebakitzen. Naturalistak eta ornitologoak bazekielako bidezkoa zela. Eta frantziskotar moderno modura eguzki anaia, ilargi arreba, agurtzen zenituen zure senideak bainira, baita animalia guztiak ere. Badakigu Pello hegaztiak behatzera joaten garenean, basoaren hotxak entzuten ditugunean, eta zuaitzen ostoak haizeak astintzen ditugunean, gurekin zaudela. Badakigu Pello Hernio mendia begiratzen dugunean, naturarekiko maitasuna pizten duen edozein keinu egitean, eta lagunen artean elkarbanatzen diren irribarretan gurekin zaitugula. Eta haizearen besotan kulunkan, badakigu Hernio, Gasume edota Zelatune zabiltzala, goizetik ilunabarreraino. Zure lagunak eta nahiak diren hegaztiekin, irudikariak marrazten zeruaren pantailan, eta goraz txioka kantari. Egoak ez nizkio inori ebaki, ez txoriei, ez gizakiei, ez da gogoetei ere. Zeren honela libre izango nintzen haizearekin egaka, eta ni beti txorian nuen maite. Berantzako oso berezia zen, eta gutzako ere bai. Mila esker.